etorria kanalera, aste honetan oso bideo berezi bat. Ja 10 egun gelditzen dialako Gipuzkoa bueltako itzuli egiteko eta nire bizitzako erronka. Eta gaur kontatuko dizuet, ibilbidearen nondik norakok, ordutegiak eta beste gauzatxo gehiago. Gelditu bideoan. Gaur prueba de fuego. 100 kilometro, habitoiamendu probatzen, jana, eta berze muskutuan dena. Kilometro 1. Laro geita emeretzi aurretik. Que mal suena. Irtera, Donostiko bulebarretik izangoa. Ostirala 21, arratsaldeko 8etan. Ongi etorriak zeate, baita ere, irterara. 9 kilometro eta 75 metro, 240 desnibela. Eta, bueno, asfalto edo pista pavimentada edo dauzka 7 kilometro gutxi gora bera eta beste guztia mendia. Hau izango izateke lehenengo tramoa. Bueno, 9 egun faltan, ja ia dena lotuta dago, baino azken ukituak falta dira eta ostiral hontan hartzai guztik bildu behar dugu, bakoitzak bere zeregina ondo jakiteko. Bigarren tramo honetan, Jaizkibel igoko dugu, Lezotik Hondarribiraino, Jaizkibel igo eta Hondarribin azaldu. 13 kilometro eta 300 metro eta 540ko desnibela. Eta, bueno, gehiengoa, mendia da, asfalto oso gutxi dauka. Kilometro bat eta gutxi gara bera. Hirugarrengo tramoa izango Hondarribitik, Errenteriaraino, baina Irun eta Oiartzunetik pasat. Eta tramo honek dauzka 16 kilometro eta 1 metro, 320 desnibel. Eta izango litzateke gutxi gora bera asfaltoz eta pista pavimentada, 14 kilometro inguru, asfalto edo pista pavimentada eta gero bestea grabilako edo mendiko pista bidea. Urrengo tramoa izango litzateke Errenteritik Lasarteraino, Astigarraga eta Hernanitik pasat. Eta honek dauzka 16 kilometro eta 9 kilometro, 250 desnibel. Eta tramoa da pista pavimentada, 10 kilometro da, asfalto esango nuke edo pista pavimentada, eta beste 6ak mendibideak. Se me han puesto los huevos de corbata. Mira, es que de ahí abajo, no sé quién ha puesto esta ruta, pero la podía haber indicado que es bastante peligrosa. Pero bueno, bonita también, un buen rato, elegantia. Jarraitzen dugu aurrera eta Lasartetik Oriora egingo dugu, Usurbiletik pasaz. Eta tramo honek dauzka 12,3 kilometro, 340 desnibel. Eta hau kasi buruz badakit gehiengoa dela asfaltoa eta pista pavimentatua. Orduan izango dira 10 kilometro 11 pista pavimentatutik eta bestea mendibide. Tramo hau desente luzea da, baina zatitu egingo dizuet, bale? Hau da, Oriotik Elgoibarreraino. Baina, azalduko dizuet zati desberdinetan. Oriotik, Zarautzetik pasatz eta Zumaiara, kostako bidea da, orduan, gehiengoa da mendiko bidea. Ez dauka asfalto asko eta jarraitzen dugu Zumaiatik Debara, berdina, kostako bidea da eta dena mendiz da, izango dira 30 kilometro inguru. Eta gero, Debatik Mendalora eta Elgoibarrera, beste 15, gutxi gora bera, eta hemen ere gehiengoa mendibidea da. Mendalora jiste ganen herrira sartzen geha, eta gero berriro mendira, eta Elgoibarrea sartzen ganen berdina. Herrira jiste ganen, hor bai dago asfalto, baina beste guztia mendia da. Tramo hau oso polita da, kostatik jutezea dako eta gero barne aldera sartzea.
así que oso ondo. Jarraitzen dugu Bergaratik Beasaineraino goaz orain, eta dira 32 kilometro, eta hemen pasatzen gehan Antzuolatik, Zumarragatik, Urretxutik, eta gero Beasaineraino, bale? Dira 32 kilometro, eta hemen berdina, igotzen geha mendira Bergara Antzuola, hor tramoa da Bidegorritik, gero mendira igotzen geha, Zumarraga, Krestatik goaz, Zumarragara, eta gero jaisten geha herrira, Zumarragaz gurutzatzen dugu Urretxu, eta hor gehiengoa ja hasten da asfalto, bale? Orduan, tramo hau ere nahiko mendikoa edo trailekoa da, bale? Baina behin Zumarraga pasata, hortikan aurrera ja hasten da asfalto guztia. Bueno, astelena baina ja idea prepatzen pixkanaka material guztia, pila bat izan behau, ze guraldia ez da oso ona eman da, así que bueno, holtxatan antolatu, janaria bai, gizuet beste bideotxo bat, baina egin ezazuen, martxan daola, 5 egun. Azkeneko rekta, ba bueno, Ordizi, Beasaino Ordizitik, Bidegorri hartuko deu, eta dena Bidegorriz Asteasuraino, diala 29 kilometro, 180 desnivel, aurrekoan ez dizuet esan, baina 820 desniveltzekan aurreko etapak. Eta printzipioz, Asteasua iritsiko ginen eguerdiko 12etan. Azkeneko tramo hauetan pixkatu ordutegiakin ajusteak egiten jungo geha, así que, bueno. Bai aipatu nahi dizuet, eta oso garrantzitsua, guk jarri dugu, ikusi ez duten kartelen ordutegi margen bat, bale, baina nire Instagrametik, pirata.garzia, jungo geha eguneratzen, bale? Ba, adibide bat. Lasarten gaudenen eta bide erdin goazenen, ba, gelitzen zaizkigu 40 minutu gutxi gora bera edo 50 minutu horiora iristeko. Bale, orduan, eukiko dezute aukera Instagrametik jarraitzen juteko, eta, ba, bueno, itxoiten egon beharrean, 2 ordu prest, korrika egin barbalin badezute nerekin, ba, egon dezakezute, ba, bueno, etxean edo tabernan edo zaudeten lekuan, begiratzen eta osa 40 minutu, ba, bueno, hemendik 20 minutua gertuatzen goaz, puntura. Vale. Utziko dizuet traka linkean, vale? Hemen beran, Wikilokoko linkean ikusten dezute 187 kilometro jarrikoula, 4800 desnivel olako zerbait, baina, bueno, azkenean gero badaude desbiraketa batzuk eta ba, 200 da piko inguru ateatzen da eta 5000 eta piko desnivel, vale? Eta honekin izango litzateke, ba, bueno, Gipuzkoa bueltako tramoaren azalpenak, aste oso gogorrak izan dira, antolaketakin aste hau erotua gaude, baino ilusio askoz. Beraz, bihar ostirala, larunbata eta igandea, daukagu Jesukriston aukera denon arten, fibromialgia gaixotasunari ikusgarritasuna emateko. Eta hortaz aparte, ba bueno, nik nire erronka bete nahiko nuke, baina erronkarik handiena ikusgarritasuna ematea da. Beraz, piratak, gerturatu puntuetara, animatzera, korri egitera, oinez tramo asko jungo geha, eta ea ikuste zaituzte tenor, eta bueno, iritsieran, asteasun, mesedez gerturatu, 12etan, daude pintxoak, umentzako jolasak, elkarrizketa bat, leire heldua afizioarena, eta hau denakin gero iritsiera. Vale, iritsierakin nahi dugu ba, plaza bete, eta ba, bueno, ikusgarritasuna eman gaixotasunari bat dakizuen bezala. Vale, piratak, hurrengo bideo arte eta ikusten gara bidean. Aupa!